Utopikoak egiten diote munduari aurrera arazi. Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Hala hitz egin zuen Telesfor Monzonek 1978an Anoetako belodromoan herri batasunaren mitin batean. Baina zer esan nahi du esaldi horrek? Zer esan nahi du errealismoaren kontrako adierazpen horrek? Euskal Autonomia Estatutuari buruzko eztabaida abiatu zen, eta Monzonen arabera Gernikako estatutua errealismoa zen, independentzia aldiz utopia. Eta zer da utopia? Hobe esan da, zer dira utopiak? Etimologiak esango digu utopia existitzen ez den leku bat dela. Utopia, grezieratik utopia, ez leku. Platonek asmatu zuen existitzen ez zen leku bat, errepublika. Amodio platonikoak bezala, errepublika platonikoa idea bat besterik ez zen. Errealitatean inoiz gauzatu ezen ideia perfektua. Platonen errepublika 3 estamentutan banatutako gizartea zen, gobernuan filosofoak, haien menpe langileak, eta sistema guztiaren defentsan soldaduak. Platonen utopia, hain zuzen, nahiko distopikoa dirudi. 16. mendean Tomas Morok idatzi zuen Utopia liburu famatua, leku imaginario hori irla bat zen. Hor islatzen zen justizian eta berdintasunean oinarritutako gizarte idilikoa. Morok ondo zekien paradiso hori marrazteak errealitatearen kritika zekarrela. Mundu erreala eta mundu irreala parez pare jartzean, errealitatearen arazoak agerian geratzen dira. Utopiek oraina gaitzesten dute eta posible denaren mugak zabaltzen laguntzen dituzte. Duela 5 urte, Laila Martinezek Utopia no es una isla liburua argitaratu zuen, errealismo eta katastrofismoaren aurka diardu Martinezek. Etorkizuna imaginatzen dugun bakoitzean, distopien imaginarioa gaildentzen da. Dena ilun agertzen zaigu. Krisi klimatikoa, autoritarismoa, gerrak, vigilantziaren kapitalismoa. Beraz, utopiak imaginatzea autodefensa kolektibo gisa, uler daiteke, baina marxismo klasikoa ez zen ados egongo. Marx eta Engels sozialismo utopikoaren kontra agertu ziren sozialismo zientifikoa defendatuz. Marxismo hotz hori gainditzeko sortu zen Ernst Bloch filosofo alemanaren marxismo beroa. Blochek baztertu zituen utopia abstraktuak, hau da, errealitate materiala kontuan hartzen ez dutenak. Utopia ez da amets bat, utopia ez da errealitatetik ihes egiteko aitzaki bat, baizik eta errealitateari aurre egiteko tresna eraldatzailea. Azken batean, eskapismoa, konformismoaren forma bat da. Karl Mannheim filosofo alemanak dioenez, utopia ez da fantasia bat. Utopia pixkanaka betetzen den promesa bat izango litzateke. Utopia bat gauzatzeak utopia horren heriotza ekarriko luke, beraz, etengabe asmatzen ditugu utopia berriak. Esan dezakegu, beraz, utopia ez da leku bat, baizik eta jarrera dinamiko bat, energia, bultzada bat. Itxaropenik gabeko errealismoak paralisia dakarrela jakin badakigu, baina utopiak ere badauzka bere arriskuak. Azken finean, utopiaren izenean ere murriztu dira eskubideak. Hala, pentsatzen zuen behintzat, Leszek Kołakowski filosofo poloniarrak eta hala salatu zuen George Orwellen aberen etxaldea eleberriak. Zuek utopikoak ez utzi inoiz amets egiteari, baina kontuz, zer amesten duzuen.